ama bost urtekin edo ja baneukan internet aitxian, eta orduan zegoen messenger hartatik, ia beti sare, orain hain moda den sare sozialetan ere, Twitterren adibidez ez, hartu nintzen eta ezitza gara mostatu, baina bai naiz bauta fizioa sare sozialetan ibiltzeko, eta gustatzen zait ibiltzea. Bueno, tu entigoiatea zanian ginean denako horraino unosua, eta gero Facebook. Facebook erabiltzen dut, igual kontaktua mantentzeko, pues, ez dakit nungo Bartzelonako lagun bat, edo Inglaterrako beste lagunen bat, edo, baino normalian pues, oi, argazik eta ikusteko eta oso gutxi, ez dut inorekin hitz egiten. Guain ari ez asko ibiltzei gure artean Instagram, Snapchat, ask pixko bat bai, Twitter. Ba, Snapa bat ez guain asko erabiltzen du, simaz, da, ja, argazki bat atea, bidatzei oso nahi zonari, eta bost segundu, zazpi segundu zu jartzen dozona duke, argazki ikusteko gero borratu ikion da. Ask da, jende adibidez inditzak ez do, galderak anonimoz, edo izena esan da, eta bera nahi badu erantzuten dut edo ez. Eta asko erabiltzen dut da, nik adibidez Instagram, argazki jaketateatzeko. Gero Instagrama, pues, argazki kilotzeko sare sozial bat. Twitter baneka baino, idaztian eta ze komunian nao, pos ez, hori jendea egiteuta intontak egin eritze zait. Nik jarraikola egun da gehiago. Normal, die, o launek, o bestela famosoak, o notizi pasatzen da jatzeko, eta horakoteko. Ez, igual Twitteren edo zair gauza jatzi behar dut, modut, ikusten dut Twitter hain beti dagoela gauza erdaldun ez. Eta hemen falta dire euskarazko esaldiak da orduan, konstienteke jartzen dut euskeraz nahita. Saiatzen naiz gaine euskera alik eta garbien jartzen. Naiz eta nik horrela berez eslastu, ez? WhatsAppa da herramienta kristoran eretzat. Pues lehen esan duguna ligatzetik adibidez, ez? Pues, telefonoa gordetzen baduzu, pues horreman posible duzu idatzi WhatsAppa. Baina zer betu la urgente baldin bada, eta badakizu igual besteak ez duela erantzungo edo ezin duela edo irakurtzea dut duela erantzun, eta aserretu baino lehen, nik nire ikuspuntutik, eh? Hartu deitu, bai. Eta arazo gutxiago, diskusio gutxiago, hori da. Horrexiago, ez dakit. Igual gauza garrantzitsuenak iruditzen zaizkitenak, bai, saiatzen naiz aurpegira egiten. Baina nik erabiltzen dut asko eta azkenean sartzen naiz elkarrizketetan modu batean, posible naiz elagon gauza oso garrantzitsu eta zaizketan, baina nola hor nagon niretzat da aurpegien okiko denu bezala. Nik adibidez horri ez dio garrantzirik ematen. Osa, nik mezu bat bidaltzen malin badut, eta ikusten malin badut beste pertsonak irakurri duela, eta ez diala erantzun, ba bueno, igual momentu horretan ezin dit erantzun, ez dut gaizki hartuko. Askotan bai, ikartzen du gaizki ulertuak maiz hau izatea, baina askotan ere nik uste jolasten dela horrekin. Zerratik, posilu duzu zerbait esan, eta utzi bestian, eta bestian interpretaziora utzi, libro utzi. Ordan bestia gaizka ertzen badu, ez, enun horrela esan da. Ta niri gertatu izan zait. Ez, jo, eske hau gola esan diazu, ba, ez, benetan, osea, ez zen nire intentzioa, edo aldi erantziz, ez? Esaten duzu, ai, ama, ba, nola esan dit, ez? Ta igual berarekin hitz egiten duzu, eta gaizki hartu duzuzuk. Bai, gaizki ulertuak milaka daude, eta sentimentuak ere dira gotzagoak. Zienean, sentimendu bat... Ba, ez da, berdin esatia aurpegina, edo esatia... Claro, aurpegina demostratzen duzu ez bakarrik hitzekin, demostratzen duzu gorpuz duziakin, eta... Bai, eskerrik asko esatia errexagoa da WhatsAppez esatia, eta barkatu, barkamen eskatzia ere errexagoa da WhatsAppez egitea. Sare sozialekin, uste dut kontuz ibili behar dela, ez? Zein datu sartzen dituzun, nola erabiltzen duzun, zeinekin hitz egiten duzun. Zer esaten duzun. Hori da. Hori dazten duzun. Azkenean horreke bai, nire behintzat mesfidantza puntu bat ematen dit. Azkenean esaten dire gauz asko, gero igual aurpegi zetzen dituzkenak esango. Eta hori da txarra. Telefonoa, osea, oin dena dukagu hor. Bai, WhatsApp, Facebook, dena, orduan beti telefono, ni gutxinez, ni eta nire ingurukak beti telefono. Bai, nire bai telefonoarekin. Eta etxean ere. Bai. Upixoa ditugu, guien daka telefona, gora gorrik hartu telefonoa. Askotan konturatzen naiz, dependientia naizela horrera. Dago, denbora askotan amakin sofan onduan, eta ni mobilean, eta hitz egin gabe, eta hain naiz, beste amar pertsonak inizketan amakin hitz egin beharrean baina.
Etxenta hola, beste guztetan dintxeko beti azkenen automatiko bezala egin da, mobil hartu eta hoa txapa bitu, gero holako gauzek, ategin beste sare sozial horietatiken, buelta bat eman, eta holako da. Lehen, adibidez, edo zein gauza egiteko jartzen bazen un ordutegi bat, ordutegi hori mantenduko zen. Gaur egun berriz dauden teknologia gatikan, igual, ba ez, nahi zaiatuko, edo aldatzen dugu. Azkenin edo zein momentutan badakizu, zure ordutegi hori dozita hori aldatuko dela. Azkenean, zuk hitzen ama duzu, ama egiten genetuko zerela, zertik ama bila bost gutxitan posilo duzu hitz hori. Naldo, baduzula berramienta, ba ez. Baina, bueno, telefonoa edo mugikorra eskuta mali madukazu, ni bintzat, lasaiago biltzen naiz. Nik uste dela pixka tokatu zaiguna. Posilo dugula mugatu, bai. Posilo dugu mugatu, baina gustatzen daizkit, azkenean. Argazkiak ikusi, jendiari ze gustatzen zaion, Facebookean adibidez, Instagramean jendeak atetzen dituen argazkiak, jendeak hitz egin, nire hitz egitea gustatzen zain. Artatu daiteke telefonoarekin atea eta geho bateriari gabe gelditu, ez? Yeah. Ba, bueno, ba, beste medio batzuk daude, ez? Beste neurri batzuk, kabinak, baite, bai, badaude, existitzen dira, bai.